Gernika Lumoko Kirol Patronatuak ireki du jada igeriketa ikastaroetako epea. Ekainaren 30 bitartean irekita egongo da matrikulatzeko epea. Kiroletako udal patronatuak igeriketa ikastaroetan parte hartzeko izena emateko epea ireki du, umeentzat zein helduentzat ikastaro horiek 6 mailatan banatuta daude, behar bezala garatzen direla bermatzeko. 62 plazetako bat eskuratu nahi duenak aurreko denporaldian eginez badute, proba bat egin beharko dute monitorearekin igerilekuan ekainaren 30 bitartean. Euren maila egiaztatzeko. Hala ere, aurreko ikasturtean, 2021-2022an ikastaroetan parte hartu duten umei urrengo denporaldian plaza bat bermatuko zaie, beti ere egun berean jarraitzen badute. Hala ere, eguna aldatu nahi badute plaza bat ziurtatzeko privilegioa galduko dute eta hala badagokio uztailaren bateko zozketan hartu beharko dute parte. Denporaldi horretan dagoen eskariari erantzuteko gerora sortu diren ikastaroetako ikasleak izan ezik. Hau da, sortu berri diren ikastaroak eta asteburuetakoak beste zozketa berezi batekin gauzatuko dira. Emaitzak emailez jakinaraziko zaizkie egokitutakoei. Ikastaro horiek 2022ko urriaren 3tik 2023ko ekainaren 25 arte iraungo dute. Prezioak 56,60 eurokoa abonatuentzat eta 105,60 euro erregistratu gabekoentzat. Inskripzioak atari honen bitartez egin beharko dira. webs.omesa.es Gernika. Informazio gehiago nahi izan ez gero Santanapeko kiroldegira deitu beharko da. Telefono honetara 944 627 0045.